bertso ez dela lantzen gai jartzailearen figura. Hau da, bai jartzen dira gaiak, hau da, bertxotan egiteko jartzen dizkio batek, bertxolari batek, beste bertsolari gai bat, baina ez da berariaz ezer egin gai jartzaileak formatzeko. Horrek esan nahi du, hor badagoela gai jartzailearen figura ez da hoela intzat hartuta. Hori uste dute badala eh, konpontzeko, zuzentzeko garaia. Plazan eh, bertsola, ogei jartzaileak, jakin behar du ez dela bertsolaria, hau da, publikoa ez dela joan bere ikustena. Bigarren mailako aktore bat dela eh, funtzio horretan, baina ere dela oso-oso garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua dela. Orduan, hau zego dudana da ez du nik beti betetzen. Eh? eraman behar dugu saioa oso ondo pentsatuta. Hor, eskoa ezkoa da. E, o sea, zentzuna behar da, gaiak jartzeko, zentzuna, batez ere zentzuna behar da, eta sormena. Zentzuna eta sormena. Da, horrek bi elementuak zartuta, zontzenbunak zentzunak emango dizu, zera, norbait ideitzeko, zera, behar izan apiztuko dizu. Haizu, hau pentsatu dut eta zer iruditzen zaizu. sormenarekin egingo duzu bestelakoak, baina gai jartza izateko, hori xe, bi, bi, bi elementu klabeak dira. Eta uste batzutan, sormen handiko jentea zartzen da baina zentzu gutxikoa. E, zaiatzen naiz, bueno, nire mundu ikuskera hor gaietan zartzen, baina saiatzen naiz baita ere, bueno, e, bitartekari bat izaten publikoaren eta eta bertsoaren artean, ez da, holako medium moduko bat zantzen zagun. Beti argi uki behar da, norberetik jarri behar gaiak, gai esan dut eh, kontutan izan behar dela publikoa, kontutan izan behar dela bertsolaria, baina ez paduzu zeuretik jartzen, ez duzu sekulak osatuko, ez duzu ondo pasatuko, eta azkenean nekatu eta utzi ingo duzu. Baina, baina kuriosite hori ezinbestekoa da, e, zerbait eskaini nahi baduzu. Zer, uste bertxolariak ere hori estimatzen dutela. Zuk zerbait estima, e, eskaintzea. E, eta hortik sortzen da bertxolariak gai jartzaileari dion begirune edo konfiantzasko tratua hortik sortzen da zuk mm, badaukazu zerbait haiei eskaintzeko eta eta noski ba publikoari bertsozaleari. Bestela, bueno, holako tramite moduko bat bihurtzen da gai jartzailetza. Benetan zure gustoko gaia jarri behar dituzu. Ha? Alegindu behar duzu zure gustuko gai horiek nola jarri denen gustoko izateko. Ha? Baldin eta jaialdi ireki bat bada, ezta publiko guztiarentzat. Edo edo deitu bertsolariari, telefonotik. Betuko nioke bertsoa hau da, hau pentsatu dute ezera egitea. Zer irutzea zaizu, gai esan gabe, noski. Edo gaia bai baina, bueno, gero publikoari izan da gai esan diosula. Eh? E, hemen sortu dala alako e, arresi bat e, bertsolariaren eta gaiaren artean. Hau da, bertxolariak ez du sekula jakin behar, ezea, ze gai kantatu behar duen. Bueno, normalan ez, papateako, zera, jarduna dalako, baina batzutan zergatik ez baldin eta publikoari izaten badi oso. Eh? Uste dut, batzutan bertsolariak hartu beharko lukela aurrea e, be, bertso saioetan. Ez da, orain arte, azkeneko urtetan egin duguna da, plazara e, bueno, plaza Zetorren jartza, e, bertsolaria, e, gai jartzailea e, tokatzen zitza e, ah, zuzara! Normal, hori gaur egun ere gertatzen da, eh? Ah, zuzara gai jartzen, ze ondo, ze txarto, edo, nalakoa. Jarri gaiak, kantatu, eta txera ez da raza, eh? Ze jarduna oso ibilia asko nekatzen duela ta, eta ez da raza, eh? Baina nik uste dut egin beharko luketela bertsolariek ez beti, baina bai batzuetan eta momentu agian plaza eh, konkretu batzuetan eurek aurre hartzeko alegina egin behar lokutela. Hau da, nik oni buruz kantatu nahi dut, gai oni buruz, ez itzegin gai jartzailearekin eta joder, nik gai oni buruz, ez bertso hauek nik gai honi buruz kantatu nahi dut. Ea ze okurtetza izun, nene, zera, ni jartzeko. Nabil esaten lehen egite zana, jarri dak gai hau, ze... Iru bertso dauzkat, zoragarria pentsatuta, ez. Baina bai, ez dakit, albistekietan, edo nun bai irakurri duen, edo aspaldian bueltaka, da, gairen bat badara buelta, e, buruan bueltaka, ba nik eskartuko nuke, eh? dei bat edo mezu bat, eta zu, hause egon nahi ze pentsatzen. Eta hause daukat, hau atera emar dut usteot falta dela plazan, e, gaur egun, da usteot gizarteak ere eskatzen duela, e, nola baita, e? hau dana ez dakit, e, nebulosa batean daukat, e? baina usteot e, garaia dela, eh? bertsolariak ja mai gainean kolpea eman eta, eta aurre hartzeko, eta, eta berenetik bere e, zera, e, kantatzekoa plazan. Eh? Ze, bestela egiten dituzte, idatzen, dute, ba, irratian egiten dituzte pilako ekarpenak, e, bueno, gidoi da biltza, antzerlanak idazten, egiten dituzte bezalako ekarpenak, baina guztot plazan e, gara jala apur e, baina beti daude gaiaren morrontzan. Beti daude, ja, o sea, gai badut, bien. Nik ezan nahi, ja, kompromesu ja, personal bat hartzea bertsolariak ez Igual, takit, ja, formulak egunitezke, ditezke, artean adostuta, edo, ja, oso, oso gogorra egiten zait, eh, makumerik ez dagoen eh, bertso saio bat tokatzen da zait, edo emakube bakarra bat dagoen, zera, ja, zatu zer? Hau, ez da, dezer oso sentitzen daño, berra da. Eta nola zertu? baina, bueno, galdetuta, egin da, irakurrita, uste dut, gai horri buruz irakurtzeak asko laguntzen duela, ba, bueno, nik orain, bueno, ez du, batu baina, tuitarren engantzatuta nagoa, azken urteetan, hortik asko ikasi dut, e, artikuluak, elkarrizketak, hauslarketak irakurrita. Usteot publikoa alde daukagula, entzulea, bertzozalea alde dagoela. Eta egin dira zaiakerak, nire ustez okerrak, baina bueno, bakoitzak ben ditu bere, zera, em, publikoa dezer oso sentitzeko gara. Ez da hori nire bidea, ez da nik hori aukagatuko nukera, baina arraspetak gara diat. Baina uste dut horrekin nekez lortuko gula ezer. Uste dut publiko alde daukagula, eta eziketa bat behar duela publikoak ere, denok behar dugun moduan, ikasi egin behar duela publikoak ere, eta ezin dizkiogula aurrean daukagun jenteari, personei, ezin dizkiogula egotzi, gizartearen e, pekatu guztiak. Eta, eta publikoa altzulea alde zera. O sea, azken batean, jo, begira, begira ondarri eta irunen eta zegartatzen da, hain gauza zentzuzkoa eskatzen duen jenteari, begira nola holdartzen zaion herria, herriaren zati Ka, uazten bagara, e, zera, esaten den, zera, hau da gure eskubidea da, zera, da, esaten du. No? E, kontuz, igual zera kontra zertuko gara, baina egiten badugu modu e, takit suabeagoa edo, zera, nik behar bada alde izango du publikoa. Nire, nire uste da, agian oso konservadora da, eh? Uste dut, erronka erronkan dinatako bat izango litzatekeela bertxolarien bikaintasuna mantentzea, bertsolarien kalitatea. Ez dakit nola, eh? baina halako babes bat beharko lukete bertsolariek euren jardunean jarraitzeko. A bertsolaritza edo bertso jarduna ez bihurtzea ogibiderako, bizibiderako edo bizitzarako ostopo. Te postasun apur bat eh, behar da zorbenerako, ilusioa behar da. Orduen, eh, saiatu beharko gineke denon artean, ez dakit nola, Eh, bikaintasun bat eh, mantentzea bertsolaren aldetik. Orain gaur egun badaukaguna. Tentazi bagon kao, sare sozial handi bat dauka bertsolaintzak. Eskolatan, bertxoskolak, eta festa bihurtu gendetzak eh, bertsolaritza. festa, lagun arteko, giro, inguru, eh, on bat, eh, zera, ondo pasatzeko. Ondo pasatzeko, gozatzeko, ikasteko, nahi duzunerako baina horri espasa gehitzen artearen, hau da nire ditzea, artearen plusa, artistaren plusa, bide laburra izango du horrek. Hau da, behar edo zein adirazpide, kulturalek behar ditu eh, artizarrak bidean e, eh, Urte asko dira, eh, bertsolaritzak bertxolaritzak eh, zentralitatea handia izan duena nire bizitzen en haute ja erakartzen eh, espazio handiek, saio handiek, eta zera, pixkat e, ikarra ematen diatea, horrekoan markinan egonitzen nintzen, eta oso gustora da oso zaudondo atarazen saioa, baina, ja, uf, eta txartu ataraz gero, ja, ja, gero hola nire behar dugu, leke hauekin, bildurra hauekin, ikarra hauekin, eta, hor, ja, azten zara zabantzan, lehen, e, zen dukak, markinana, venga, guazen, eta oin badaukazuz salantza batzuk. ni ametik aurra nik guztiot, ba, momentu honetako ustea da, eh? Ikustot nire burua, ba, lau bosaio egiten urtean, eta listo, kitxo. Eta, bueno, alik eta, bueno, guztatzen, bildurre bat daukat, ba, hori lagun arteko giro hori, izta? Lagun handia ditu bertsoan, eta, ba, gau, bertxotik aldentzen bana ez, lagun arte hori galdu egingo den bildurra daukat. Anik hori behar dut. Osea, elkarrizketa interesgarriak, eta zera, badauzkatu ez dela ere, ba, lagun artean, nire egunerokoan, baina bertxolariak ere ematen diate, beste dela, beste inoen aurkitzen da, ez Gehi egite eman duzu txarra, eta gutxi egite duzu ere, ba, txarra izan liteke, nabarituko litzateke. Bueno, baina hori onartzeko hartzeko prez Beste lako, beste bat ambizio, Bestela, beste esparru batzutan e, daukate, bestelako ambizio batzuk, eh, zera? Amur <laughs> dut, baina idatzi egin nahi dute, zera? Bueno, neure burua probatu nahi dut horretan.